Argiaren podcastak. Hitz egin dezagun bakarra izatearen karga positiboaz eta negatiboaz. Bakarra izatea, originala izatea, unoko azken karta izatea, the only one in the world izatea, superguaia da. Superguaia da artaldetik bereiztea eta futbolista izan ordez windsurfista izatea. Superguaia da LH lauko gelan lesbianita bakarra zinela uste izatea eta azkenean konturatzea marimutilak ez zirenak ere bollerak direla gaur egun. Superguaia da oporretan egotea eta egunean egiteko daukazun gauza bakarra lo egitea izatea. Superguaia da izozkailuko izozki bakarra jatea. Baina ez da superguaia LH lauko gelako lesbianita bakarra izatea, lesbianita bakarra zarela uste izatea eta hor bizitzea. Ez da superguaia DBH bin lehenengo estriak atera zitzaizkizunean aldageletako estriadun bakarra zarela uste izatea eta lurrera begira dutxatzea. Ez da superguaia bertsosaioko neska bakarra izatea. Bai, jende batek neska bezala irakurtzen hau oraindik. Ez da superguaia bakarra izatea, eta beraz, eina handi batean bakarrik egotea. Ez den bezala superguaia, barkatuko didazu Aner. Aner Peritz Manterola bertsolari marika ofizialak, ekainean infinito bertsosaio izatea, marikoia delako, eta bakarrik marikoia delako. Ona delako ere izan daiteke saioena, baina ekainekoak ez dira horregatik. Ezberdina izatea esfortzua da gehienontzat. Lanketa handia suposatu izan digu askori. Alduntze ariketa konstante batean bizi gara inoiz bakarrak izan garenak. Eta beste batzuetan, bakarra izateak ez digu hainbeste eragiten. Eta horregatik da guaia. Kristu bat bailitzan, asko badago elizan. Hantxe da bilatu, deboten ganantza, eta beste bat dela ematen duantza. Baina haren otoitzak dirudi burlantza, baten usterik gabe egin du arrantza. Amen. Kaixo denoiz, zer moduz, ongi etorri. Oso ondo? Ondo? Bai, hemen Zuek, hango aldekoak? Kaixo, egunon oso ongi. Hola, hemen daukagu gaur gurekin Amets Aznarez, eskerrik asko etortzeagatik eta gonbidapena onartzeagatik. Zuei, placer bat. Ni gauza bat komentatzeko hasi baino lehen markatu eska harritu eta geratu naiz eta beti gogoratzen naiz ez dut inoiz komentatzen. Aner, zeile luzea daukazun introarekin konparatuta? Eske luzatzen uzten ari naiz. Ez baina, orain konturatu naiz? Bai. Ba, imaginatuko ikusiko duzu adiez urrengo programa. Askoz gehiago. Askoz, Artuko duzu zerbait. Bai. Vale. Markatu moztea, eske, esan dut, ui? Barkatu nik ere moztea. Nork egin dizue introa? Osa, remix. Gorka Minusek eta M.ok. Vale. Oso guai. Bai, gustatzen zaizu? Bai. Haze, ondo. Osa, ez nekien ikasi behar nuenik. Osea, zizarete denako la... Ez que guk dakigu, kanto gregorianoan, eta esan duzu amen, eta sentitu naiz bizkal. Spotify dago, Osea, entzun Vale, daiteke, bai. Vale, pasako jazue. Badago. Berez da oskorriren kanta bat. Bai, hori konturatu naiz, baina esan nahi nuen remix hori... Bai. Ongi. Jende ona hemen argian. Orduan, itzein dugu gaurko gaia da unikornioak. Ekarra zaitugu moñoaren gatik. Vale. Bai, horregatik bakarrik. Vale. Baina itzein dugu unikornioez, alegia bakarra izateaz. Adar bakarra izateaz. Beraz, beti bezala zure Wikipediarekin aurkeztu nahi zintugun, baina... Ez dut. Ez duzu. Eskerrak. Eskerrak. Ez egin, mesedez. Bai, egin ja. Ez. Venga, beti Egingo bezala. dizugu. Ez benetan ez egin.
Zeba, euki behar da. Bai, hau Venga. Bale, orduan ez. Ba, ez Badu egin, nahi, ez badu nahi ez egin. Bueno. Orduan ja bihar Marisa Bernaka. Guri egin ziguten inorrizkatua. Baita ere. Vale, ala ere, internet zoritxarrez Wikipedia baino asko zabalagoa da. Eta Wikipedian ez dagoen informazio bat hartu dugu, hau ere gezurtatu daitekeena. Naizetik, uste dut, ezta? Bai. Zuk ateratzen duen? Naizen hartu zenuen parte podcast batean, eta bertako zure biografia txukundu dugu eta esango dugu. Orduan, hau ekarriko dugu, guk aurkezeko zu internetekin berdin. Zatzen duten lan egin nahi, ez? Bueno, hau da gure lana. Interneten bilatzea. Eta zuk gero zuzen dezakezu nahi bauzu. Primeran. Beraz, honen arabera, Iruindarra zara Bartzelonan bizi zarena, igual zinen naia? Bai, hori da. Da barra zen jarri dugu. Bai. Zen. Iruñeko musika ekosisteman oso presente, 11 proiektutan dago sartuta. Broken Brothers Brass Band, Joseba Tapia, Raimundo Alcanastero, Lurpekaria, Kimbombo Brass Band, Alarma Morean Bai, ere, ikusi batzutan. zaitugu behintzat hemen jartzeztuen arren. Eta podcast bat ere badu Euskal Herria irratian Jon Celestinorekin batera, irratiek ordaintzen digu trena izena duena. Iruñeko Pablo Sarasate Musika Kontserbatorioan egin zituen ikasketak, eta Erostikan eta hemen aritua tromboia jotzen, San Ferminetan, txarangan, auzoetako festetan musika pintxatzen, eta orain, metalak protagonista diren zenbait proiektutan. Vale. Hori Nahiko jartzen ongi. du. Ongi. Pablo Sarasaterena hori da erdi maila, kontserbatorioa, eta superiora egin dut Bartzelonan, esmuken. Hipogrifarekin. Hori da, baina ez dut ezagutu. Ba, ezagutzeko pena. modukoa, Oso tristenago. Ja. Zoia bueltatu naiz eta ez dut ezagutu. Ja, beran geratu Izango da. zen superna, bai laguna gara, no Ja, sé ba ez. Bueno, hemen egin Zoritxarrez zitezkete ez. lagunak. Ja. Bueno, egia da, como klasikoa ikasten duen jendearekin ez garela asko eramaten, por lo que sea. Ja, baina baina hipogrifa ez da oso klasiko. Klasika Ez da, modernizatu bat, Justo bera ez da. Ez zaio inbeste Baina bat. ikasi zuen klarinetea, ez? Esan zuen. Bai, Bai. Ze Ja. kuriosoa. klarinete eta trombon oso urrutiago, biek dira putz egiteko, no? Hombre, baina, bai. Ekar genezaken hipogrifa ere gaurko programa egitera. Bai. Ja. Osa, hipogrifaren taldean daude saxoak taura, eta ja saxo eta trombon gertu dago, no? De hecho, klarinetea eta saxoa haien artean daude tromboia eta saxoa baino gertuago. Ja, porque tromboia da... Ba, nero orduan Hugo. oker zeunden. Ja, bai. Bueno, saiatu zara. Vale, eskerrik asko. Bueno, hau esan da, Ondo jolastua. hasiko gara ia pixka bat. Bueno, lehenengo galdera derrigorra. Nola heldu zara gaur hona, amets? Ba, heldu naiz, egia esan, kontatu behar dizuet, atzo izan nuela krisi momentu bat, ze eskerra geratu nintzela ametxaran gurenekin, ze joan barri nintzen arrasatera, ez dakit zergatik. Atzo? Gaur. Gaur ona beharrean arrasatera. Bai, pentsatzen nuen, joan barri nintzela, ez dakit zergatik, ze zure mezua oso ongi Nahiko argia zegoen. Argia. Bai. Baina bai ezakit, egon naiz, como azte buruan arrasaten jotzen, eta ikusi nituen bia eta bat, eta batean atzo ametxekin, bai, bihar bete nera noa, ezakit zer, nola egingo dut, trena hartu Gasteizera, eta ametxekin, plan, baina zehari zara, eta ni nola zehari naizen. Eta eskerrak arangurenek berriz ere bizitza salbatu zidala. Oso ondo. Heldu naiz autobusez, bastante madrugoia egia esan, nago pizka lokartua, baina bueno, ongi. Bertsolariek normalean esnatzen zarete goiz. Ez. Ez lokartzen gara berandu. Vale. Bai, lehen ibilizara komentatzen musikariak berandu joaten zaretela, eta horla gurire pasatzen zaigu batzutan. Bai, niri bat. Rollo bertsoafariak ezakitzer. Vale, horregatik esan dut, ostras, oso goiz. Ez goiz saio gutxi, no? Nor nahi du bertso saio bat goizean. Ja. Nor nahi du bertso saio bat. No, baina podcast hau... Baina podcast hau Anerrek ekainean, ez? Edurne Azkaratek esango lukeen bezala. Hau ez da bertsoei buruzko programa bat. Aizu ze korte ateratzen ari zan, punto. Punto, oso ondo, Pasadon. Langile. Txiki gauza bat, Txalo, punto hori. Izan da bueno. Vale, Bueno, hori, etorri naiz autobusez, Donostira, Iruña Donosti, eta Donostitik ona ekarrena... E-puntok, barkatu. Pitidor, Ai, ama. Zegon da, autobus geltokian kartel batekin. Bai. Ze polita. Jartzen zuen, la del moño. Egokia. Eta sentitu naiz oso egia esan. Identifikatu. Bai, ez pronombririk ez zer. Vale, bueno, esan dugun bezala, leku guztietan zaude orain emets, leku desentetan ikusten zaitu behintzat, musika talde pila batean, irratian, txarangan, claro, estresa,
imaginatzen dut antxetatea. Bai. Animo. Eskerrik asko. Baina, bueno, aparte, inguru horri buruz ere esan daitezkeela gauzak etorri gara pentsatzen pixka bat gaurko gaiari lotuta. Ez delako bakarrik leku askotan egote baizik, eta leku horietan ere nola gauden, norekin gauden, norkin guratuta gauden. Guri pasatzen zaigu, aritu gara komentatzen, denbora guztian edo denbora askoan gaudela, eta hau ona eta txarra da aldi berean lagun queerrez eta bar Eta inguratuta. aspertzen gara elkarretaz. Eta nekatzen gara. Eta pentsatu gu, joder. Naiz eta hoietaz inguratuta egon, ez? Naiz eta. Ja. Eta batzutan horregatik. Ja. Eta pentsatu gu, hau, dago gizon pila batez inguratuta. Cis heterosexuales, askotan. Nola daramazu bakarra izateren kontu hau? Zama bat da, nekatzen zaitu ere gehiago? Ostras, galdera bastante lodia, esango nuke. Egia esan... Osea, esan berra dut, momentu hontan ari naizela gauza askori ez esaten eta horrek ere ematen diala bastante lasaitasun eta aldatu da azken urteetan. Alde batetik ikasi dudalako, edo ari naiz, eta beste alde batetik ja ez naizelako hain prekaria eta orduan posible delako ez esatea. Hori ere esan berra dago. Eta pixkatzuek bezala baita ere aguantatzen dut, ze aguantatzea da, literalmente, gero kriston boiera sarea dudalako. Yeah. Claro. De hecho, askotan udan iristen naiz como krisi puntuetara, eta da como peña asamblada, behar dut asamblada, como rollo etorri arratsalean nire etxera, eta guazen, sin más, hitz egitera, ezakit, futbola, emakumei buruz eta beste mierda askori buruz ez hitz egitera, ez? Osa, como... Mesedez, edo gutxinez beste leku batetik, eskerrik asko. Meko fuelari buruz egitera, baina justo kontra. Claro. Eta emakumei buruz iguales. Ja, edo ez gutxinez hitz egiten duten moduan, te aseguro ez. Bai, total. Eta egia esan, diota aguantatzea, ze askotan hitz egiten da ez, nola egoten zaren, edo zama den, edo ezen zama, eta egia esan kriston zama da, ze gainera ikusten dena da gutxienekoa, ez? Estenatokian edo txarangaren boloan emate duzun ratuan, naiz eta txarangan ordu asko izan, da gutxiena, nahi dut. Gehien bat dira, zenbat ordu ematen dituzun hor, hilda, ezakize herritan ez duzuna ez da sofa bat botatzeko, edo leku bat zu bakarrik egoteko como konfort toki batean. Bidaiak, zenbat bidaiatzen duzun, zenbat gestio dagoen, nork eramaten du kotxea, nork ez, ezakit, 8 ordu emango ditugu ezakit non, eta ez dago tabernarik, nork ekarreko duzu zer jateko, como zaintza guzti horiek edo gestio guzti horiek ere nork hartzen ditu bere gain, ez? Eta gero, como daude plus pila bat, horregatik diot galdera daudela bastante, garatzeko bastante denbora eman alko nukeena. Adibidez, ez da bakarrik ere taldekideak, dela jak bastante pasadon, baina ez dira bakarrik taldekideak gizonezkoak izatea baizik eta lan egiten duzun inguru osoa, managerretatik, soinu teknikariatik, kultur teknikaritik, batzutan ez, baina ezakite uneko 85, da como inguru hortan ibiltzea eta dago ultra maskulinizatua. Eta gero ja, como hirugarren bat gehitzearren, askoz gehiago daude, festa giroare oso maskulinoa da. Da, como, vale, afaria duzue herriko musikariekin, eta nortzuk dira gaiteroak, nortzuk dira, sabes, como txarangeroak, baldin mazara zu talde bat, edo aldrebes, txarangera baldin mazara zeintzuk dira, como zegor putzo den eszenatoki gainean, guzti hori ez, da, como, eske zaude bakarrik denbora osoa. Eske oroar, begiratzen duzu Euskal Herriko festetako eta lekuetako kartela begiratzen dituzu, ikusten dituzu Euskal Musika taldeak, atzo komentatzen duen, egiten duzuzuk Best de Lentes Stories pelikuletan egiten dena, Euskal Musika taldetan, librantza izizu bi, ez dago Euskal Musikarik. Justo egiten dutenak, kantantak, normalean. Gainera hori. Jarri bi talde batean. Ilbedikoa Justito, Jotama... Ja. Ezakit, Bai. Boierak eta ja. Hemen dimusu bat soinu teknikari tipei. Eta programatzaiei. Eta hori. Eta estenatoki montatzei. Como kanzelazioaren kulturazte egiten da, baina kanzelatuko genitu benetan. Gizonen taldeak eta mierdak, beste leku baten egon. Eta ez dela bakarrik, ametxak aipatzen zuenez, gorputza jartzeak eta hor bakarrik sentitzeak, ez da bakarrik
bakarrik zaudela simbolikoki ez daukazulako lagunik da, ze motatako elkarrizketak egoten diren alako Claro. eremuetan ez. Olatz González Abresketak antropologoa da bera eta egin izan du lan handia euskal pelotari buruz eta horra aipatzen du ez, nola anaidia sortzen den ja bakarrik gauza teknikoetaz hitz egiten hasten direlako, ez dakite pelota partidu baten aurretik pelotek aukeratzen tarratzen duten tarte hori ez, uste dut musikan ere gertatuko dela hori ez, Claro. nire instrumentuan, nire ez dakiz zer, material de no sé cuantos, ez dakiz, badaudela horre. Incluso haien kodeak hortik kanpo, horrez nago, ez dut egon nahi, ez? Incluso sentitzen zara como kontra egin behar duzula denbora osoan eta horrek ere, zuk galetu didazuna ez, literalmente zama da. Ja. ¿Sabes? Nola mugitu hor edo nola sentitu eroso, eta aldi berean ere sentitzen duzu dela como el precio a pagar. Rollo gero... Es que bestela hemen ezin egon da. nahi dudanez... Claro, como Katalunian adibidez, nik nabaritu dudan aldaketa edo como crack handiena hori izan da, han hasi naizela como lanean talde ez mixtoekin, baina ez gizon cis heterosexualenak, eta baten izan da como, posible da, hau da, alternatiba daude, jende dago beste 1000 modu ezberdinetan egiten gauzak, eta batean da como, hostia, esperantza bat eta como bir sortze edo egin nahi bat oso handia, eta uste dut, hori dela gure egin beharra. Eremu ez mistoetan, baina... Bestaldean. Claro, bestaldean, bai. Buah. Vale. Oso ez mixtoetan, Zu baldin bazara parte femeninoa. Claro, es que... Vale, horri buruz ari gila, atera dugu zure aiputxo bat berrian egin zizuten elkarrezketa batekoa 2000. Duela asko, esan hori. Bai, zuzendu ditzakezu. Baimen osoa daukazu. Gaina jarri dugu hemen, badakigu 2019 aurruti dagoela, beraz, lasai zuzendu iraganeko ametxek esana, ala nahi baldin ba. Hombre, pandemia bat pasada, ordutik. Joder, es que 18 urte nituen, Bai. Ja, claro. Elkarrezketa horretatik paragrafo Zuek bat bezala. atera dugu, eta nahi zuzendu, nahi komentatu, esaten zenuen eta interesante iruditu zaigu. Gustauko litzaiake hitz egitea emakume izatea txaranga batean. Txarangen munduan sartu nintzenean ez nuelako topatu erreferenterik. Eremu erabat maskulinoa zen 15 urterekin hasi nintzenean. Orain gazte txarangan 2 neska gara. Eta hori izugarrizko aldaketa da. Festaren eremuan aritzen gara eta komentarioak oso bortitzak izaten dira. Txarangan udan 30 egunez ia 24 orduz gaude elkarrekin jai eremuan. Claro, zer da esan hor duzuna, gorputza. Bai, pizkat esan dudana. Ez que ematen dut txorrada bat, baina benetan, bi izatea, Hombre, ja hitz egin dezakezu. ez que bai, da salvazioa batean. Bai. Eta, incluso haiek ez dute ulertzen, en plan de, bueno, baina, más ez bizarete, baina ez que batean da, como, denbora osoan bauzu konplize bat. Egin dezakezu. Claro, edo begiratu, edo esan, gero botako, sabes, como... Gero nos vamos a cagar en kotxearen este. mese. Total, bai, eta beti daula, Eta faritan beti elkarrekin, eta bai. Bai. Total. Egia esan baita ere, momentu hortan igual ez nuen hainbeste hausnarketa hau eginda, bueno, igual gero botako dute, baina bizi izan dut oso ezberdin bezala baita ere, hori hain gazte edo orain baino askoz gazteago hasi nintzenetik, hasieran sentitzen nuen como, gazte txaranga izan zen nire bigarren txaranga bezala. Nire lehenengo txaranga izan zen nire herrikoa, Zarra Gaztelukoa, herriberako txaranga, barbaridade bat, oraindik jarritzen du barbaridade bat izaten eta gazte pila bat daude, momentu hortan bakarrik zeuden 50 urtetatik gorako gizonak. Erdia baina gehiago separatuak. Es que igual ez duzu izan nahi berein laguna 15 urterekin. No, claramente. Ezin duzu, esan nahi dut, ez Claro. daukazu kode pantekaturik pertsonaiekin hitz egiteko. Eta zen barbaridade bat, claro, nik ere, como bakarizate honi bueltak ematen, askotan ere sortzen da como kanpotik barrura, jendeak zuri sortzen dizula, nik sentitzunen erantzukizun bat oso jebia, ze batzutan joaten ginen herri batzuetara, non ez zuten ikusia, bueno, claramente emakumezko bat bezala irakutzen duten, gutxienez momentu hortan, ez zuten ikusia emakumezko bat instrumentu bat jotzen. Claro. Orduan, claro, era nola como, izango da? ala, gazte bat duzue gainera emakume bat dena, como,
eske nintzen bakarra denetan. Osea, Unikornioa. Unikornioa, literalmente, gaina moño batekin, imagínate. Hala, como tipek aldute putz egin. Claro, eta batean zen, como, hostia, 15 urte ditut, 16, gero ja beste fase bat bezala hartzen dut uste dut, baina 16 urterekin zen, como, hostia, eta ni naiz lehenengoa bakarra, eta, claro, jo behar dut ongi, egin behar dut ongi, ez bakarrik txaranga mierdoso honen aprobazio izateko, baizik eta, como, hostia, naiz bakarra, Bai, demostratu beharko bazten bezala mundu guztiaren... Nire dut zama hori, eta ez bakarrik nire buruan, baizik eta jendeak denbora osoan errepikatzen dizulako, ez? Eta demostratu behar duen berezi dela eta hemen nagoela ondo jotzen dudalako. Claro. Ez izateko bakarra eta berai demostratzeko tipa da duela. Gainera, izango zinen, enuen entzun txaranga hori, eta ez dut entzungo, baina izango zinen onena, seguramente. Gure ustez, behai. A ber, egia esan oso txarrak zeuden, jende oso txarrak zen, bai. Ez, baina nahi dut, 50 urtetik orako gizonak denak, agertzen da personita bat 15 urtekoa, eta da onena. Bai, esan behar dut, kontatu behar dizuete. Gizonen artean baitera. Bomboa jotzen zuen tipoak, gizontxoak, behin erori zen, como aurreraka, eta eman zituen bi buelta bomboari zegoen, hain mozkorre. Ze polita irudia, Zen maldan bera. Ai, gaixua. Claro, es que ni ezin nahi zorre, es que da pasada bat. Claro. O sea, claramente como kontra, demora en plan de ez dut hau bilakatu nahi. Inoiz, inolako testu ingurutan, ez? Barkatu de punto. Gaizki egitea dagoela superrongi ere bai, Osa, ni superradoz nago. Erortzearekin eta bombo txarangatxar bat izatean na, eta bombo batekin aurreraka erortzean na, Total. Bai, zu eroriko zinake. Noski. Obviamente. Baina zu joango zinake hospitalera. Bai, hori da. Zu erortzeagatik gainera. Bai. Vale, ja pixkat aurrera egiteko, elkarrezketa berean zenion, txarangan adiskideria dago, guri adiskideria hitza, gure ustez esan zenuen kolegoa. Eta jarri zuten adiskideria seguramente. Gure ustez esan zenuen, txarangan kolegoa dago, nahiz eta musika maila ere balioan jarri. Emakume gisa hori da lehenbiziko oztoboa, pixkat orain esan duzuna, karo, kolegoa. Itzein dezen pixkat horretaz, kolegoa oinarritzen da ez, azken batean parez parekotasun batean, edo denak berdina garelako ustean, laguntasun batean, eta, karo, hor kode konpartituek egon behar dute, eta kode horiek ikasten dira, eraikitzen dira, eta errepikatzez barneratzen ditugu. Eta hor, printzipioz ez da planteatzen deno kolega garenean, eta kolegio batean gaudenean, inor izango denik bakarra unikornioa bestelakoa. Baina, sorpresa, lagun arteetan gizarte arauek jarraitzen duten funtzionatzen. Eta 50 urtetik orako gizonen artean 15 urteko neskato bat izateak batean kokatzen zaitu gizon heldu horiekiko leku batean non bakarra zaren eta begira jakin batetik ikusi zaren. Eta hor zer gertatzen da, itakeria gauzak, ezakit, ze estrategia baliatu behar dira, baita ere, ze estrategia ikasi dugu baliatu behar direla integratuta sentitzeko eta eroso sentitu alizateko kolege horretan, ze gizonen arteko kolegoa ez ezagun ahaztu dela gizonen arteko kolegoa. Bai, egia da ere, zentratzen ari gara pila bat txarangan, ze oso agerikoa da, bereziki hori supergaztea izan da eta besteak ez izan da gizon bat, baina baita ere, como taldeetan gertatzen da, pila bat, eta naiz eta igual 5 urte pasa... Normalan gaina izezkoekin, hau da beste meloi bat, baina da como taldea dira besteak eta izezkoak batzutan etortzen dira, orduan zu ere zara pixka bat como kanpokoa, gutxitan da, brokenen bai adibidez, como garenak, porque horrelako, musika estilo horretan behar dira, bakarrik dira izezko instrumentoak gehi perkusioa, baina bestetan ere da askoz malguagoa. Eta konturatu nintzen, adibidez, 2019 ez nuen hausnarketa egina, baina orain ja bai, nahi detasun hori, nik konturatu nintzen etzegoela, aparte etzegoela emakumezkorik txarangetan, batean jarri nintzen begiratzera nortzuk zeuden, ez? Eta zen literalmente hau, herrietako txarangetan daude familiakideak pila bat. Emakumezkoak baldin dira haren lehengusina hasi dela kontxerrean, por supuesto kontxerrean, ez hobi bezala, baizik eta ari da ikasten musika eta pila bat daki horri buruz, eta bere lehengusina edo beraitak du erlazioa zakin horrekin, eta horregatik dago ez, baina haien buruetan bai, ez? Hau integratu behar dugu, edo egon behar duen men horregatik. Gero, daude pila bat ere
harremanak izan dituztenak como liderrekin, osea, rollo edo neskalaguna, edo ja bapatean da neskalagun oia, edo ez dakit noren oso laguna da, baina como erlazio bat oso intimoa izan da, osea, eta gero gaude bereziki como oso maskulinoak garenak edo ez emakumeak edo boierak edo bueno, bakoitzak pixkat defini dezala bere buruan nahi duen bezala, ez? Baina eta bereziki gaude azken hauek, ez? Osea, feminitatean barrena gaudenak oso gutxi dira eta bestela dituzte como osea, lehen aipatu ditudan erantzuten dute bi eskema hoiei eta hori iruditzen zait oso kuriosoa, ez? Eta fuertea. Bai, gero sakonduko dugu eta baina askotan gertatzen den mekanismo bada alor guztietan. Egon behar du movida instituzionalizagarri batek. Osea, gizonek, eske hau fuertea baina, gizonek ez dauzkate lagun tipak, kasi pilo batek. Claro. Osea, como baino, seriamente. Bai. Baina esken, bueno. Eta barkatu, osea, ari naiz pizkat plasta izaten, baina... Horretarako garra zaitu. Vale, perfecto. Esan dizu dena, 14 eta 15 urte bitartean sentitzen gintzela como bakarra ezakizer, eta honi egin behar diot kontra, bapatean 16 urtetatik aurrera, sentitzen dut, pues claramente identitatea askoz erabakiagoa neukala, eta hasi nintzela, pues, beste adibidez moñoa jartzen, para que nos entendamos, eta nuka rapatzen. eta orduan batean zen como, ostia, lehen neukan, edo 14 urtekin sentitzen, edo 15 urtekin sentitzen honen erantzunkizuna, naizela bakarra, batean zen como, ostia, ez naiz, izan barko nintzatekeen, hain emakume, ez? Osea, como, naiz bakarra eta gainera, ez naiz, osea, como feminitate kanonetan ez naiz sartzen orduan ongi egiten ari naiz edo ez, osea, como nire burua jartzen nuen eztabaidan horregatik, ez? Yeah. Osea, como, ostia, bakarra izan da eta izan nahi dut horrela edo benetan, como, ari naiz borroka... Ze puntu darten estrategikoa... edo ez. Ja. Ezin da gure gain hartu, baina no, bai. Baina masirekin... Baina sentitzen duzu, karo. Bai. Claro, porque bapatan nengoen herriberako herri batean eta entzuten nuena literalmente zen en plan de... ¿Pero qué es? Eta, claro, zen como, hostia... Musikaria. Mutika bat. Claro, musikaria, bai, baina, eta galetzen, eta galetzen izan dieten nire taldekidei, incluso, Wow. Osea, pasa bat, eta, osea, edo pasatzea, y es como, ez dakit, no sé qué, hanketan hileak, eta zen como, wow. Qué fuerte. Claro, es que denbora osoan zaude zentroan, eta ez da zer gertatzen jaietan, osea, como... Ez, ari zara zezenketa itxaroten eta txaranga gordian, pues, claramente, herriko guztiek ari dira zu begiratzen eta zu analizatzen, ez? Eta baldin badago zeo zer, edo norbait, igual me lee más como zeo zer. En plan, hor ulertzen ez dutena, da, como, hostia, denbora esan, oza, horri buruzko komentarioak ez, edo hori ulertu behar izatea, edo hori kokatu behar izatea. Oso kuriosoa hori, tio. Bai, fuerte da. Bai, igual egingo dugu aurrera, bestela egingo dugu bi ordeko saioa, eta bai. igual de punto, azarratu egingo delako. Barkatu. Venga, ba, dale. Nik itzagin nahi nuen apur bat, zuge batu zulenez, festa eremu maskulinizatu bat dela, eta gustot, epatu dugun txaranga, musika taldeak eta oso direla askotan festa giroko gauzak, ez? Eta uste dut festak ulertu behar direla ez bakarrik komplejitatu egin behar diren kontu badela eta ulertu behar direla askotan erritual bezala, baina dira erritual batzuk nire iritziz eta irakurri dudanaren ondorioz dakidanaren gure iritziz gizartea berregituratzeko eta berriz sortzeko espazio moduan, ez da uste dut, txarangak adibidez betetzen duela funtzio hori, igual insulto bat irudituko zaizu, baina niretzako txarangak sortzen duena da zarata. Sortzen duena da gizarte arauak desagertzeko giro bat bezala, ez? Dena difuso bilakatzeko bezala, nola izateko gorputz orokor bat bihurtu dadin jendartea, ze ikertu denean eta erritualetan faseak banatu izan direnean, errituaren parte garrantzitsuena da, edo erdiko fasea, fase liminala edo deitzen zaiona da, hori ez, arauak desagertzen dira, dago desfas momentu bat, ordua, espazioa, gauza hauek galtzen dira, zertarako gero berriz itzultzeko eta berregituratzeko guztia, eta orduan hor gorputz kolektibo hori sortzen da, inkluso ez, festetan Nafarroan peinen historia guzti hau dago, bonez, badaude hor elementu asko
festa gorputz kolektibo batetik edo ulertzera garamatzatenak, baina, klaro, ulertu behar da gorputz kolektibo hori nolakoa den, zertarako dagoen eginda, eta zu, gero amets moduan, edo 14 urteko edo 20 urteko amets moduan, norbanako batzara eta violentziak zuk jartzen dituzu norbanako moduan, orduan. Ulertzen ditugu askotan festak desfaz momentu bezala, onartzen dugu guztia, onartzen dugu ez daudela arabak eta geneitekera dena, baina evidentemente ez da egia, festek funtzionatzen dute gizarte arauak betikotzeko, gizarte arauak existitzen dira desfaz momentuetan ere, eta hor jasaten ditugun violentziak ez dira ez kasualak, ez momentu batean bakarrik gertatzen direnak, ez garrantziarik ez duten gauzak. De hecho, incluso como desfaz hori aipatzen duzuna, ainda zentrala eta ainda garrantzitsua, incluso normalizatzen dela gehiago, ze da como, ez, oza, premietan gaude, ez, edo, eske goizeko lauak dira eta mundu guztia dago oso mozkor, eta da como, gauza bat, eta? Mezketa gainera, igual horregatik da are okerragoa. Claro. Eta baita ere, oza, como, autodefentsarako edo erantzuna eman alizateko asko zailagoare dugu, ze ez dago existitzen estrategiarik, ez? Baina zara zu mundu guztiaren kontra, literal. Claro. Bai. Eta zara aguafiestas bat, eta zara... Claro, amargatu bat, ezakizer, bai. Orduan, festak direla, ez da itzakia bat ez zertarako, bale? Orduan, hau esan da, galdera randometara pasatzen. Venga, adibidez. Venga! Galdera randoma. Bueno, a ber, badakizkizu, betiko galderak, hasiko gara hasieratik. Ametsa Asnarezen bizitzako datu random bat. Bale, daukat bat oso kantzelagarria eta beste bat ezain beste. Biak, no sé. Ala, ez nuen espero. Pentsatzen den bakarrik Eta kantzelagarria. bakarra esan behar bada kantzelagarria. Libra gara, ez dakigu erabakitzen. Agia da, buena entzun nuen. Esan lehengo... Igual zarete libra, Bai. bastante heavy. Bueno, aizeatan izatearena ez. Ez da Baina. ingeria bat. Eber ez da bi izatea bezala, 3 gara, pero... Lehenengo esan softena. Vale, bueno, lehen kontatu dizuet, baina entzulek ezakite. Ginuela bertxolaritza 15 urte bete nituen arte. Oso polita, gu gere bai. Bai. Gero hasi ginen egiten beste gauza bat. BTN izeneko bertsolaritzai buruzko ez den. Vale, eta bestea da, esan dizu da moduan, bueno, ni errotxapeakoa naiz, baina kurtsoan zehar asteburuetan eta uda asko pasaitut literalmente 16 urte bete arte nire herrian, Zarrakaztelon, Herriberan. Eta orduan Herriberan jendeak egiten du eiza. Eta... Wow, melo silencio. Eta nor da jendea? Ez dut esango, porque da pizka bat ilegal. Bueno, pizka bat ez guztiz ilegala kontatuko dara. Total, ni joan nintzen behin, osea behin ez, joaten nintzen askotan, Eta aietako batean, feminismoan nire barruan sartu baino lehen, por supuesto. Moño gabe zemintzen egun horietako batean. Oso gazten nintzen, 7 urte nituen. Ostra! Osea, txiki, vamos. Orduan ez da zure ardura. Ez da zure ardura. Ez da nire ardura, baina, bueno, han nengoen. Bueno, joan nintzen eiza egitera, basurdeak ari ginen eizatzen. Bueno, ari ziren. Zu baino asko zandeagoak. Total, alako batean, manada mugitu zen, osea, geunden bardeetan, vale? Eta orduan manada mugitu zen, pues, zelai oso zabal eta kilometro askoko batean mugitu zen como ekialderuntz, eta orduan geunden, bueno, posizio batean, non geneukan kotxea ondoan, eta hartzen genuen kotxea, joan alginen zurden manadaren paraleloan. Vale, orduan nituen 7 urte, hau oso garrantzitsua da. Osea, datu hau esan nahi dut. Total, ninengoen pertsona batekin, eta orduan joan ziren, osea, manadak egin zuenean ekialderuntz, esan zian, igoko gara kotxean eta jarraituko ditugu. Ba, hasi ginen jarraitzen, eta momentu batean esan zidan, jarriko zara zu kotxea gidatzen, eta nik egingo diet disparo kotxetik. Hau da guztiz ilegala, baina ja preskripto, baina izango izenik, porque jo que se, hau da karzel. Aparte ez da zure errua. Aparte ez da nire errua. Orduan ni jarri nintzen kotxea gidatzen. Broma. Ez da broma. Pedalak ez. Ez que, osea, baita, ez, pedalak ez. Osea, pedalak. Volantea. Osea, pertsona zegoen hola, eta zu bere gainean. Eta ni bere gainean volantea eramaten. Eta orduan, egin zituen 4 tiro, eman zion basurde amari, eta momentu batean,
Osea, hau ja da increíblea, baina eske jarraitzen du. Bai. Momentu batean egin zuen, como, hola manak eta guk ere. Osea, como... Parez zindoazten. Eta hori esan zidan, tipoak, ez jeitxi. Porque, claro, basurde ama bat herida bere ume txiki guztiekin oso arriskutsua da, baina oso. Osea, ematen du ezakit zerri bat bezala da. Hombre, a ver, evidentemente babestuko da. Claro, evidentemente. Eta osea, ematen bat zuankan, zezena geratzen dira atzean, benetan, Osea, da oso arriskutsua. Total, esan zidan, ez jeitxi. Eta ni, pues, bueno, ez nintzen, osea, oraindik ez nuen moñorik, baina nintzen pixka bat boiera ja, claramente. Eta zer egin nuen jeitxi. Eta orduan ja, hil zuen, baina, claro, hil zen ari zen betartean, begiratu zen atzera, eta bota zian kristono joa, porque, osea, ni negoen inguratuta. Qué fuerte. Increíblea da. Bueno, sin más, hori da nire datu randoma. Esango nuke orain arteko datu random honena. Ze fuertea, hau dena. Da bastante fuertea, ez? Da oso fuerte, eta ez da bat ere randoma. Dira, mak esan dit, ez esan izenik. A punto? Ya está, hori da nire datu Wow, randoma. orain guk. Nik pentsatu dudan datu randoma da, lehenengo aldiz ikusi zintudan eguna, goratzen dut. Vale. Izan zen Bilabonan, zu jotzen txapelketa nagusiko sintonia lehenengo aldiz. Hostias, vale. Ez da, bertsolaritzera busko programa bat, baina azken txapelketa nagusiko sintonian parte hartu duzu, oza, jotzen nuen zuk. Bai. Sentitzen dut. Zer raro azuleku batein. Ja. Hori da nire datu randoma. Hainbeste lekutan zaude, bate pentsatzen badu. Bera izango da? Banaiz. Vale, nirea da uste duzula ez dakigula norden bizikia kuratua. Vale. Urrengoa. Zein urtaro zara, zure ustez, ametxo? Uda, Vale, oso, claramente. Vale, bai, bastante. Bai. Eta horoskopoko zezen? Aries. Aries. Ah, hori da, akerra, ez? Akerra edo, bai, ez? Aria. Akerra ez. Aria, bueno, antzeko gauza. Zerbait, ez dakit. Nolako bitxo bat. Ba, oso ondo. WhatsAppean, Me ze pega. koloretako bihotza bidaltzen duzue? Horia. Zuk horia, nik naranja beti. Denetarik gehien Bai. bat morea. Ez daukazu bat zurea? Es que dependen hori, Nik Es ere que dut esan, como kode bat iaia pertsona bakoitzarekin. ez daukat pertsonalitatean dirik emotiko nahi dagokionean, orduan, senyora sariketa pasa Pila bat bidaltzen. zenetik, la rosa eta horia bidaltzen ditut, bai bilnitzelako mezuaiek bidaltzen, eta gelditu zaizkidalako favorito zen, orduan, horregatik. Bai, baina La gelditu rosa eta zaizkid. horia. Ez que senyora sariketako koloreak dira la rosa eta horia. Ah, como el brilli hori. Ez daude la rosa eta horia. Baina badago bat baita ere la rosa Ez, bibrilli hori. dago Nik la hori rosa, asko bidaltzen dut. la rosa bakarrik eta horia bakarrik. Sariketa, Ja, baina ez dugu, nik ez dut Bai, bai. erabili hori. Igual mendik aurrera badakizu. Bai, bueno, urrengo urterako. Noizbait maitatu izan zenuten eta orain gorrotu duzuen abesti bat. Por favor, zaila. Nik hau ezakit. Puntok esan du Marika Alambre, ni kontra nago? Ni kontra nago, ni maite dut. Jarraitzen dut, baina uler dezaket. Bai, nik ere uler dezaket. Osea, Bai, osa ulergarria da, baina ez. Nik esango nuke... Zainditu zait, aldapan gora. Buah. bai, rollo hori. Biziki akuratua. Bai, biziki. Osa, egia ez dudala gorroto, Osa, gordetzen dudala, ez dakit, nire etzako aldapan gora ja dago ilargiaren kajoi berdinea. Ja. Nik Uste dut dela Euskal Herriko abestirik entzunen. Bai, lenguan Spotin, agertu horrekoan zitzaidan agertu zen, bai. Bideo bat niri horren. A ver, berez Oso pasada hori. Oso ez. ados nago, baina... Bai. Buah, nik ez nuen espera inbeste. Osea, horitzen naiz Eske- oso entzuna dagoela, baina Hainbeste. gehiena, Gehiena. osea, sarri baino gehiago. Bai. Ostras, claro! Ba, Bai, pues bai, es que bai. sarri da bigarrena uste dut. Bai, holakon bat. Baina oso fuertea da. Vale, nik esango dut, osea, entzuten dituen eta gero gorrotatzera iritsi nahi zen taldeen abestiak izan daitezkela adibidez. A ber. Euritan dantzan txiki bat, Ulergarria ere. Se entiende, bai. bai, holako gauzak. Nola da? Begitara, begira. Dago bat oso gatiburena... Aske maite. Ez. Bueno, izan. Minigo, nie, no sé qué. Ah, bai. Emoista Bueltan zuzutxue, baita ere, da pixka barrollo hori. Nik ez dut gorratu, baina diotia kriston paketea orain bat garari. Ulergarria, oso ulergarria.
Bai. Bueno, pare bat gehiago eta Bai, eta pasako gara. Hau saltatu ze da luzea. Kartera galtzea edo mobila galtzea? Kartera. Mobila garestiagoa da. Nik ez dut karterarik, así que kartera. Eta non dauzkazu gauzak. Ez ditut eramaten. Ilegala da. Ja. Vale. Basurdean era superlegala da. Nik, eske kartera galtzea igual. Gero, baina gestio asko Bai. da, Baina mugikorra nik ezakit zer egin Baina eske behar dudan hemendik kartera eta ordura. gero txartel pila bat gestionatu behar dituzu, baja eman, Zera eman? Ja, nik Eta segun zen badiru daukan kartera maitere, baina ez dute. Normalean Mobila bi balio duna, baina bila ez dute ukitzen. nik nahiago mobila galtzea. Bai, Bai. Ostras. Eske ematen dit antxietate bat pentsatzeak txartel horiek guztiak gestionatu behar ditu Eske dela hori. berriro. Ja. Ni gainera ez dakitzegatik, baina dirua eramaten dut beti. Osea, ez dakit como... Ja, eske zu oso Bertsolaria diru zarelako. eramalea zara. Bai. Bueno, bai, Aurrera jazta, egingo dugu. honekin. Bigarren tertuliari ekingo diogu, ez galdu ez kartera ez mobila eta jazta. Hobeto joango zaizue bizitza. Galdu zuek. Hori da, galdu Normalean zuek bi beste, batera galtzen dira. eta listo. A ber, Bueno, galdu egon apurtu bat. segiko dugu oso interesgarria izarako izaten orain artekoa, segiko dugu antzeko bidetik, baina beste leku baten kokatuko dugu. Edurne Azkaratek esaten duen bezala ez da bertsolaritzari buruzko programa bat, baina guk batez ere anaidia pairatu behar izan dugun espazioa badenez bertsolaritza. Karri nahi izan dugu kontrako estarritik liburua gomendio gisa, eta batez ere gai honi buruz hitz egiteko, bueno, liburu oso da interesgarria gai honi buruz hitz egiteko, baina 2 kapitulu azpimarratu nahi ditugu. Uxu Alberdik 22 zapalkuntza mekanismo identifikatzen ditu liburu horretan, eta bakoitza kapitulu batean. Eta 2. kapitulua da, gizonen kidetzat edo ez emakumetzat hartuak izatea, eta 20. kapitulua da, emakume identitatearen zailtasunak. Eta lehen aipatu duzun bezala, guk ere identifikatuta genekartzan gizonen taldeetan edo integratu ahal izateko 2 mekanismo, eta bat izango litzateke gizonentzat desiragarria izatea, eta bestea da haietako bat gehiago moduan irakurria izatea, hau da zure emakumetasuna ezabatzen dute, eta beraz gizon moduan edo beraietako bat moduan irakurtzen zaituzte. Ekarri ditugu 2 aipu irakurriko ditugunak azkar-azkar. Lehenbizikoa da Maider Arregirena, haupa Maider, maite zaitugu. Por cierto, argian oso elkarrizketa hon bat egin zioten irakur dezakezuena. Duela pilo bat, ez? Udasieran. Bai, Daniel Sarriugartek egin zion, oso ondo dago. Maider Arredik aipatzen du, bera bertso eskolan hasi zenean eta holan, feminitate zantzu ageriak zituela, baina momentu batean boiera egin zela eta hori aldatu egin zela, eta dio. Como todas. Feminitate marke juko egiteak eta boiera bihurtzeak aldatu egin zuen bertsolari gizonezkoekin neukan harremana, batez ere bertso eskolakoekin. Batean, ohartu nintzen heteroa nintzenean nolabaiteko tonteotik erlazionatzen nintzela beraiekin. Eta ja, kode horiek ez zeukaten zentzurik, zen niretzat beraiek ez ziren desiragarriak eta ni beraientzat ere hainbeste ez. Eta konturatzen nintzen esaten zuten, ia ezer ez zitzaidala interesatzen, eta ez neukala entzuteko gogorik, eta heteroa nintzenean entzuten niela euren gustukoa izateko edo. Eta gero, honintzen baitaren beste aipu bat ekarri dugu, Zuere honintzen asko maite baitare zaitugu, asko ama. maite zaitugu, pila bat. Honek dio, zuzenean entzun izan dut, zu ez zara neska bertsolaria, zu gutako bat gehiago zara. Hori hitzezitz entzun izan dut, eta horrek argitu izan dit nigan ez dutela ikusi desiradun emakume bat, eta gutxiago emakume desiragarri bat. Beste emakume batzuk izan dira seduzitzekoak edo seduktoreak, eta ni haien ustez laguna izan naiz. Laguna, gutarra. Desiragarrien bandoan ez nuelako ondo ematen. Gizonen gremioan sartzen zaituzte eta dagokizun zerbait egiten duzu eta simpatikoa ez dagokizun zerbait egiten duzu eta simpatikoa zara haientzat, baina hori ez luke egin behar emakume batek desiragarri izan nahi badu. Ez dakit zerbait mugitzen dizuen honek, komentatu nahi dizuen zerbait. Etera arauaren hegemonia berriz ere ez. Bai, total. Es que bastante pasadón. Buah. Bai, bastante jartu da, eta horrela konturatzea eta horrela ulertzea eta irakurtzea eta horretara iristeko bidea. Bai, horretaz konturatzen zarenean, niri bentsat, mundua ere hortzen zaizu Bai, de bai, repente, bai. eta hasi behar zara berformulatzen zure egoteko modua, beraz, ez dakizu nola jokatu behar duzun.
Bai, egia da, gauza guztiak barkatu esan. Gauza guztiak bezala, baita ere, batean kontuatzen dela, estrukturala dela, eta, Total. pues hori, bai bertsolaritzan, bai musikan, bai edozein disiplinatan, ez? Bai, Bai, eta hau... argian lanean gertatu daitekeela. Exactamente, hemen hau da bertsolaritzari buruz, horri buruz delako liburua, baina uste Baina dut ez estrapolagarria dela... kontrako estarretikeko hori dauka, badela mekanismoak oso errepikatuak dira bizitzako zera guztietan, orduan horregatia interesgarria liburua, eta enuk esango bertsolaritzari buruzko liburu bat denik. Claro. Hori dauka kontrako estarritikek eta hori dauka heteropatriarkatuak ez dela bertsolaritza makarri gertatzen. Eta gero, zer den normatibitatea, arregi eta enbeita ezagututa, biak, esango nuke, naiz eta arregiren kasuan boiera den eta oso argiki den boiera eta gainera esaten duen eta bertxotan ere adierazten duen eta... Kasi bi bertxotik behin, aprox. Ez, oina esango nuke normatibitatearen baitan, ere bai arregi gaztea delako eta baina lehenago ligatuko luketela arregirekin gizon batzuek beitarekin baino. Ba, Seguramente. urrengo paragrafoan ez dugu jarri, baina argik hori izaten zuen. Argala dela, orain hile luzea dara mala, hile motza eramateko indartxu egon berzarela beti. Beti ez daukala borrokarako indarrik ere, eta onartzen duela bere leku hori ere. Ba, hori baina hortara... Bai. Hortara nindoan, esan nahi dut, nire kasua ekarrita, ni boiera naiz eta lodia naiz, eta... En serio? Ez genekien. Ez badazen entzuten bakarrik ari diren. Bale. Eta hile motxa daukazu... Ez, eta hor dauzkazu, ez dakitzu persona normatibo batekin liatzen zarenean bertxotan esan nahi dut, ez bizitza realean, are gehiago eta okerrago. Ez, baina hor dagoen, ja humorezkoa da. Egoera hori. Ez dakitu lertzen den. Bai, Bai. txiste Bai, bat txiste dela bat da zuk ligatu zuretzat. alizatea bera fikzio baten inkluso, que es Hori como, da. bueno, ba ez. Bai, bastante fikzioa ni, baina... Bueno, hitz egin nahi dugu, aprobete azkar egingo Motx. dugu, bestela 3 orduko programateako zegolako, berriz bakarra izateaz, baina bakarra izateaz, berezi izatearen zera horrekin, ez izak aipatu sarreran ez dela gauza bera, bakarra izatea zarelako LH6 lesbianita bakarra zure gelan, edo egiten duzulako windsurf asteburuetan zure gurasoek ordaintzen dizutarako ez da egin arteko bidaia. Eta hemen referentziatu nahi dugu gure insomnioa izeneko podcast bat. Norena da. Egoitzek eta oianak egiten dutena, haupa egoitz eta oiana, oso jatrak Aupa. zarete. Oiana ni naiz. Ala! Bereziak ez izatea izeneko saio bat egin genuen indala, pues, kasi 2 urte izango da. Eta bertatik hartutako referentzia batzuekin osatu dugu hau. Ze bakarra izateaz ari garenean, ez gara ari bakarrik bakardadeaz, ari gara arrarotasunaz, eta arrarotasun hori guaia bihurtzen denean beste leku batetik ikusten dugu, ez? Eta ere, azken urteetako bideak garamatza desberdinak izan nahi izatera, ez? Ematen du despuntatu egin behar duzula, desberdina izan behar zarela jendea zut gan fijatu dadin, eta bizitza guztian eskutatzen egon den jendeare ari da, ez saiatzen beste buelta bat ematen bere buruari lortzeko desberdina izatea, edo gustatzen zaigula baita ere, ego kontu bat da, edo ez dakit zer den, baina... Individualismoaren gako bat ere ez. Bai, total. Bai, hemen genekartzen individualismoa, egoa eta autoirudia txokatzen diren espazio bat dela berezi izan nahi izatearena. Ez dakit harrapatu zuen burua inoiz horretan. Bai, nik uste dut, uste dut hemen ere jarri duzuela, eske, klar, jarri duzuen ez denez, dena ez dut ere, ez berririk esango, baina uste dut ere dela oso igual ez, baina nago pizkat orain gure belaunaldiko movida oso totxo bat dela, ez? Uste dut hainbeste input ditugu, hainbeste aukera naiz eta, gu sozioekonomikoki posible dugulako, ez? Egin batean, denbora zoan gaudela hortan, ez? Como, bale, lehen mundu guztia sartu behar baldin bat zen, ezakit, lanean, fabrika batean, orain posible denez, ezakit, dantzaria izatea, edo lanea, edo fabrikan egin lan, baina gero
hiru Instagram kontu izan, ze marrazten dut baita ere, edo poesian saiatzen naiz, eta ikusten dut oso guapo, baina oso guapo egiteagatik ez, besteen gainetik egoteagatik ez, edo ez ego hori nutritzeagatik, edo ez dakit oso ongi nola dierazi. Gainera oso kuriosoa ere, hau hitz egin nuen atzo ere Ametsa Lagunenekin, esan zidan, ostia, nik TikToken flipatzen dut, zenbat bideo agertzen diren rollo, bakarra naiz, arrautz frijitua jaten dudanean, lehenengo jaten dudala parte txuria. Eta da, como, ostia, oso argi duzu ez. Claramente ez. Baina denbora... Gutxu gara bera lago aukera daude arrautzak modu diferentean jateko orduan. Claro, baina da, como, aurkeztuko nire burua bakarra bezala, baina jakinda, ez, dagola, como, masa oso handi bat atzean, como... Total. Ostia, bakarra izatea hortan edo windsurfean barkatu, baina sin más privilegiatu bat zara, egiten duzu alduzulako eta pues hori, zure egoagatik edo behar duzulako berezia izan, zure aitak ez dizuelako besarkaderik ematen, yo que sé, ¿sabes? Bai. Gauza asko gaudatzetik, baina ez da lesbianita, klaseko lesbianita bakarra izatearen esantzekoa, ez parekidea ez. Muga bat hor, bulina jasan eta bulina egitearen artekoa. Total. Marra txiki bat. Egia da. Bai, guztiz. Bai, pixka da mundu globalaren eta sozialdemokrazian eta ajeak, ez? Pixka bat denok ikusten dugu mundu guztia, nolako da esan du, pues ni berezia. Baina gongo dira, ofendiditoak, jende zapaldua, benetan uste duena, beren erabezaroan, etzela, taldeko parte izan, ipika egiten zuelako. Claro. Bai. Pues eman zaldi bat. Ez du nahi zaldi bat. Baina benetan egongo dela eta fuertea da. Bai. Da igual sentitu zinen bakarrik momentu batean, Bai. Baina ulertu behar duzu gerora, zure bakardadeak estrukturako zelekutan kokatzen. Claro. Eta adibidez, barkatu, beste meloi bat ez dugu zertan ireki behar, ze puntok hilko gaitu baina incelen mugimendua pixkat ere hori da, ez? Eske bakarra naiz, badut guztirako, ze gaur egun mundu guztiak izan behar duenez eskubidea denerako. Claro, eske dena eskubide bada. Intzelak zer diren ezpadakizue begiratu barre bastante egingo duzue, negarrez egiteagatik, baina interesantea da kontu hau guztia. Eta uste dute amaitu behar dugula, zerbait esan nahi duzuen inguruan, edo... Ez. Osondo. Kontuz bereziak izatearekin. Pasako gara jolasera egingo dugula 5 minutuko jolas bat, eta jolaserako ja gonbidatuko dugu gure gaurko kolaboratzailea Edurne Azkarate. Edurne Azkarateren harrikada. Kaixo Edurne, ongi etorri. Kaixo. Aktore lanaz aspertu ote zara? Aspertu ez, da langabezia. Atzo da asperdura, langabezia. Atzo dukizen casting bat, ezta? Bai, eukinuen, oso ondo inun, bai behaien kontua ber... Fijo irabazten duzula. Eske, castingak badira bakarra izatearen edo bakar bat geratu behar izatearen movida bat. Arrazoi? Fatal. Oso ondo edunde. Zure sekzio baino lehen jolastuko dugu infiltradora zurekin. Bai! Prestatute jolasa argiakoek, eta hori jokatu, zuria, uste dut, esan behar zaiola euskaraz jokuari. Zuria da jolas mitiko bat, egiten dena normalean belarrire esan da, baina kasu honetan papertxoak utzi izkigute, orduan, gu denok edukiko dugu kontzeptu bat, hitz bat, eta esan beharko ditugu zu hasiko zara lehenengoan. Orduan, esan beharko ditugu hitz horrekin lotutako hitzak. Bat zenbaki daukana bakoitzak, hori bai. Orduan, gutako batek paperean ez du jartzen kontzeptu hori, baizik eta jartzen du zuria. Zuria ez da kontzeptua, bai? Orduan, zu zara zuria. Eta disimulatu behar duzu zuria zarela. Orduan, ronda oso egingo dugu hitzak esaten, eta horren ondoren epaituko dugu norden gure uste zuria. Edurnek irabaziko dugu. Nor izan den bakarra. Ados? Trampa da, bai. Porque Edurne zuri. Vale, haste momentzaraztu eta dela haraka, esan dute. Ni hasten naiz? Bai. Esmokina. Uala. Marrazki bizidunak. Elegantea. Egopoloan. Zuria. Ai. Vale, ya está, ¿eh? Bai.
Nire ustez aizea da. Bai, nire ustez ere. Ez esan duzu aizea? Elegantea. Elegantea. Edo aizea edo aner baino aizea. Baina, uste zuria esatea bastante... Ja, eski aizea. Ja, baina ez Bastante ondo. baina no? aizeak ez Zuria badak, denean jokoa, aizeak ez como- badaki zein den, ez daki zegatik den zuria, Claro. Hombre, baina horrela guztia, no? Nire ustez zuzara. Nire ustez aizea. Punto luze jungoa programa hau. Ez, ya está. Nire ustez Aizea da. aizea. Venga, Bai va. edo ez? Obviamente. Obviamente, venga, bigarren Pingüinoa papera. Bai, gero ja jakin dut. Gero ja esan dut. Ametxo amets da. Gauza bat, ni ere zuria nintzen. G punto. A ber, G punto da ez. Antolakuntza G punto. falta hemen, eh? Bai, igual Argiako oraingo rondan ez errege. dago zuri. fatal eta nik egin du superrondo. Osea, Bez nola anerta bio ginen. Venga, a ver, amets Vale, suazten zara. esango dut kamiseta. Bigarren. Txoin. Honintzen beita. Armairua. Gainera daten du, en plan. Etxean. etiketa. Etiketa. Boa, da edo edurne. Da Edurne eta oiana. edo biak. Berriz daude biak. A ber, etiketa, tia. Ni zuriana, ezin mierda honetan. Zuzen jero ere bai. Nire zuriari. Ez que zergaitik daude Esan, bi. nigu zela bakarra, jo, vale. Es que- Obviamente. Itza zen ama. No jodas. Egon naiz a punto esateko. Eta kagatuko Orduan, nuken okerra igual, baina. Claro, baina zuztratik Zuk esan kamiseta. duzu. Pero pa despistar. Claro, eske ama kamisetak ere beltzen ditu, honintzen Claro. bera gure ama da, eta etxean dago. Etxean dago nire ama. Nire ama hau nire etxean. Oso ondo. Venga, Edurne, zure, Gutxiegi garazte. orain zure sekzioa nahi apeldo. duzunean. Venga, animo. Vale, albisteak esango ditut, autopistak ez dituzte liberatu berriro ere. Gasteiz antzokia, aka izaskun askoe kulturgunea ireki dute, hori albiste bat da. Bazen garaia, ekipo. Igual eman dudan albiste bakarra. Venga, kurtso hasierak Euskaldunen 189 gaizki harrapatu du. Bai. DBH bat 2 eta 4 mailako ingeles irakaslek iragarri dute aurten ere present simple irakasten hasiko dutela ikasturtea. Sortzaien ere muan, 10-etatik 9 ez dute soldatapeko oporrik izan, berriro. Hainbat bertsolari, kale antzerki talde eta kukai konpainiaz gain, noski. Horiek bolo-bolo ibili dira, uda honetan. Boloz bolo. Boloz bolo. Txakurra duten jendeak berriz ere txakurrak paseatuko dituzte hondartzetan. Ongi dago. Kostaldea turistaz deskongestionatzen hasi da. Nafarroan bisitari jarioa nabarmena izan da, Zuberoan mugimendua egonda eta Araban ez dugu ezer nabaritu. Saio hau goizetan grabatzen jarraitzen dugu nik neuk nahi ez bezala. Spotify begiratu dut eta nik astoarena ez dut topatzen pilas. Pilas? Punta nun dago? Eske... Astoarena remix bilatu behar da, eh? Badago? Bai, badago. Bai dago, bai dago. baina, Niri bai, ez zait agertzen. Jarla baina, jarri bueno. instan. Vale. Eta Aizea Arana da Euskal Herriko pertsona guapa bakarra. Oh, aldatu da notizia. Horrek gehiago joditzen du ja. Ja zuek entzaretelako. Zego apena bueno esaten duzu. Bueno, baina bakarra, Gu bigarrenak. Mugigarrenak. Ba, orain, zorionak tia. Sin más. Banoa. Puntualia Beran- bilatzen. Zera bilatzen. Astoa. Egin nahi dit zaska bat, baina ezin du, ez du Baina lortuko. hendik ez du lortu. Venga, jarri. Saiatu, bitartean egingo dute nire sekzioa, bale? Venga, badare. Beranduegi enteratu naiz bakarra izateari buruzko programa hau unikornioak deituko zela. Jakin izan manu agian adar bakarri buruzko fantasiasko ipuin makabro bat idatziko nuken, edo agian ez, agian egin dudan kaka berdina idaztea aterako litzaidake. Izan ere badago halako istorio bat, hau da pixkat promo, bale? Unicorn Wars, pelia. Ezagutzen duzuen? Bai. Gomendatzen dizuet, Alberto Vázquez, zuzendari galiziarra, irabazi zuen Goya saria, mejor animación. Words hitzak edo worlds Wars, munduak? Gerra. unikornio gudua. Wars. Eta da, Wars. como arts txikien eta unikornion arteko gerra, eske oso jartua da. Da, marrazki bizidunak, baina helduentzako euskeraz ere badago, nik euskeraz ikusi nuen Donostiko beldurrastean, eta da rollo marrazki bizidunetako ahotsoiek madarikatua! Ai, ze polita. Baina ultragorea, baina gero dauka horrelako xamurtasun estetika bat de rollo unikornios eta artz suabeak.
Ke guai. Ke guai. Superloko. Guai. Ez dakit non dagoen, ikusi dut, bilatu dut Movistarren omen dago, jakejatu ziren euskaraz ez egoela, nik ez daukat Movistarrik, ezin dut begiratu, daukanak mesedez jarri komentarioetan azpian, ikusi daiteken Unicorn Wars euskeraz, zeren oso guai dago. Eta jarri primeranen. Eta jarri primeran, zeren ekoiztetxea ere euskalduna da, orduan, ¿qué pasa? Venga, lanera. Venga, hombre, lanera. Venga. Sin más, bueno, bakarra izatea, bakarra, makarra, bakarra, barraka, pizkat zirko, ez? Bakarra izatea. Zirku, barkatu. Talde bateko bakarra izatea, izan ere, askotan taldeko pailazo, dinamizatzaile, kolore puntu, tokea duen, saltxera, gatza eta piperra izatera kondenatzen zaitu. Ni izan naiz alaba bakarra eta topatu dut beste seme bakar bat zeinarekin elkar jo, zirikatu eta jolastu haurtzaroan, arazorik ez. Izan naiz eskeita egiten zuen eta Magic kartetan jolasten zen gizon kuadrilla bateko neska bakarra, mutikoa, alegia, bat gehiago. Iritsi izan naiz gizon taldeetan hain bat gehiago izatera non normalizatu izan duten nire presentzia eta hasi diren beraien gizonkeriak egiten normal. Hori super zatarra da. Zenaz. Zeren horrez nintzen bestea, ez? Lehen komentatu duzuen hori, ez? Ze movida da bestea izatea, baina ze movida da ere bai ez zarenean bestea bestela irakurria eta pairatu behar dituzun movida horiek. Eta batean, eta jate dituzunean, eta pasatzen direnean pilo bat, eta konstiente dira, eta azkeneko komentario eta gero, begiratzen zaituzte. Hori da, begira konplizea, Hostia! rollo, egin parre zuk ere. Bai, edo esan zerbait. Claro, Da como bi- eta orduan da, como, aktibatzen dut superbibientzia modoa, eta egiten dut. Edo, ja, nire hilobia, hilobira kondenatzen dut nire burua, eta esaten dut benetan esan behar dudana, ez? Total. Bueno, kontua da. Ja ezakit ez da, non nagoen, eske oso gai interesgarria da. Bueno, bestea izaten hasi nintzenean, de hecho, hasi nintzen bestea izaten emakume bezala irakurria izaten hasi nintzenean. Besteen begiradak bilakatu ninduen neska, eta desiragarri etiketa hori eskuratzeko hautagai hori ere komentatu zuela, eta da beste movida bat. Etapa horri buruz ez dut hitz egingo, zen basikamente ez dute zer gogoratzen. Ongi dago. Vale. Hala ere, Batzuetan gure memoria oso inteligentia da. Bai, memoria da lo más. Memoria eza batez ere. Bai, batez ere. Hanztura ondo dago. Hori da. Hala ere, lehen aipatu dudan horren aurka errebelatu nintzen gehien. Bakarrik ez, baizik eta berezitxoa xelebrea izatea pairatu nuen gehien. Eta nire bakarra izatean nigan jartzen zen barregura eragin beharraren espektatiba zikin hori. Zirkua izan beharra zen nire mehatxua. Maskota konplexua garatzen hasi nintzenean, 15 urterekin edo, zuk ere eukizenuen hor rito iniziatiko hori. Zuk ere jarri zenuen moñoa, Hori da. Ez, jarri nuen moñoa, igual bai, baina hitz egitari utzi nion. Ah, vale. Intentzionalki, egin nuen como huelga. Eta aste betez hitz egitari utzi nion, etxean, ikastetxean, entrenamenduetan, orkestrako ensaioetan, horrek nintzen unikornioan desagerraraziko balu bezala. Edo behintzat ikuste ezin bilakatu. Zergatik kontatzen dut hau? Ba ez dakit. Gaia oso interesgarria egin zait, eta meta bakar gertakari baten biktima bilakatu naiz, orain, nahi gabe, gaur ere. Oraingoan nahiago nukelako zuetako bat izan, aurkezletako bat. Zuetako bat eta ez kolaboratzailea. Ulertzen duzu, ez? Beteneko kolaboratzaileak bakarrak gara programa bakoitzean, ez dugu elkar ikusten, ez gara topatzen, eta beti gara bat. Beti gara bestea, kanpotik datorrena, gero sartzen dena, zerbait inteligentea eta graziosoa esatera datorrena, eta gaur ez nuen hori izan nahi, ez nuen bestea izan nahi. Nahi nuen hemen zuekin egon, gai hau komentatzen, zuek zareten masa madre goxo honetan. Unikornio bat zarenean, bi aukera dituzu, besterik ez. Edo oso pertsonala zara, personaja bat, eta zuri buruz anekdotiak kontatzen dituzu, eta zure lana bilakatzen duzu hori ere, eta hemen gaude guztiok zerbaitagatik por lo que sea. Edo nahi gabe kolektibo baten bozera maile bilakatzen zara, zure esperientzia jende askorena bilakatzen da, eta esaten duzunak kriston erantzukizun sentsazioa ematen dizu. Puta da latza da, ez dakit hau esan daiteken, jarripi, lo que sea. Talde batean bakarra zarenean eta zerbait esatea espero denean. Berdin du queer bakarra izan, emakume bakarra izan, arabar bakarra izan, sortzai bakarra izan, edo ojo ur handiak, arrazializatu bakarra izan,
gurpildun aurkia erabiltzen duen bakarra izan, eta mobidaia totxoak. Hau egiteri utzi behar diogu. Ezin da izan gurpildun aurkian dagoen pertsona bakarra izatea, edo gor bakarra, edo migrante bakarra, edo musulman bakarra, no, ez. Oso ondo dago anistasuna, baina anistasun erreala ez da bakoitzetik bat, ea zer esaten duten, hori da deserosoa. Presioa izugarria da, eta mierda bada, ez da erreala, berriro diot. Bakar bat badago, ez da erreala. Ez fidatu unikornio bakarra egotea albidetzen duten espazioetaz. Bertso saioetaz, bertsio saioetaz, brass bandak, mailinguruak, begirale taldeak, antzerki konpainiak, deialdiak, botere eserlekuak, podcastak berdin dit. Hori da baimenismoa, eta hori da mierda bat, eta ez da erreala. Horregatik dago podcast hau ongi. Hori da. Txalo. Bi aukera aipatu ditut eta biak ala biak abiatzen dira bakarra izatetik edo bestetasunetik eta ez dira errealak esan dugun bezala eta ez daizkigu gustatzen. Baina, zeo zertan dabil, baina ez dakit zertan antzeslanean Maite Aizpuruak esaten duen bezala, zer gertatuko litzateke bakardadeak ez baleude bakarrik. Bakardadeek elkarri konpainia egingo baliote. Hortxe galdera. Polita, Edurneko, bai. Ahora atera zait pixkat mermelada. Ez baina oso polita. Wow. Oso gai izan da. Izan nahi zugarria. Bai. Ai, pues eskerrik asko. Ze ongi. Eta horrengoan hauts ditzakezu arabak eta esar zaitezke hemen. Ja, igual egon baten egonez programa guztia. Edo, etorriko gara 3 kolaboratzaileak eta zuek. Bai. Hori izan daiteke azken programa. Baina ez dugu nahi azkena izatea oraindik. Bueno. Ez. Ikusiko dugu. Vale. Lehenengo igual egin dezakegu bazkari bat endo batera. Venga, Zuek vale. ezautzeko elkar, no? Hori da. Ezeko eta behin. Nahi baduzu etorri amets eta Bai, zaitezke. mesedez. Oso ondo. Orduan, programarekin amaitzeko, beti bezala, zer egin behar dugu orain? Ametsen argazkia. Barre. Ama! Ez que ya musika egiten, que pesada. Ala, oso polita da. Hori da? zer da? Lekillo eta guzti. Lehenago edo beranduago? Baserritar Dago zita, amets tambora baserritar jotzen. hori da. Folklorismoa, tambora. Baina Ez que zer nire da, familia da basurdea hori. baino lehenago edo beranduago? Zer? Bitartean. Basurdearen Lehenago. lehenago. Oraindik ez dago traumatizatua pertsona. Eta oso polit zaude, oso... Bastante oso- mona, ez? Bai. oso- Ez duzu ematen, eh? Nire ondokoa da nire ama. Ala. Da hori. Namor hori da zure ama. Ez, Bestea. bona. Nire amak Bona jotzen dugu hori. aita. Dultzaina. Ai, ama, qué oso buena. polita, oso polita. Bai. Oso ondo. Eskerrik asko. Ba, onarte gaurko programa eskerrik asko amets. Zuei. Izan da zuen benintzatea eta eskerrik asko Edurne zuri ere. Gaurko programa eta aurrengo bakargia.eusen ikusitzakezue baita aurrekoak ere. Eta ba, bi aste barru elkartuko gara berriz ere. Eskerrik asko, Eskerrik asko. superpozik. Juhu! Zeke beste bi ordu itzi. Aio, Bai, nire. Ala, Agur! Agur denoi. Ondo pasa zuen bizitzetan. Aio, animo kursoa. Haupa, iraia eta urria eta zaroa eta bengoa. Eta beste bat